Bai, entzuten da? Ez da entzuten. Bai. Arratsaldeon, gustu dira bazkalduta beste tenore baten gaudela. Nik gustu dira zuen aurpegisak ikusitza, kantatzeko irrikitan gaudela denok, baina kantuan hasi aurretik Bilboko konpartzen izenean eskerrak eman nahi ditugu, baina nola ez gaur hitza erabili beharrean kantua erabiliko dugu. Orduan, hemen daukagun lagun honek Bilboko konpartzen izenean eskerrak zuei kantuz. Ez dut ikusten! Baionatik Bermeotik, Berango da Plentziotik, eskerrik asko guztioi Bilbora etorriagatik. Bilbainak askotan, entzuten dira tabernan, baina gaur Bilbon entzungo da euskeratzetakan. Berangotik Bermeotik, Baionatik Plentziotik, eskerrik asko guztioi Bilbora etorriagatik. Menestrea jango gubero eta hotelea gero, Bilbon batzuk ibiltzen dira kantetan hilero. Baionatik Bermeotik, Berango da Plentziotik, eskerrik asko guztioi Bilbora etorriagatik. Eskerrak begai aztu gari, jai batzorde bizko gari, euskaldun guztion batera eingo du Bilbo kantari. Baionatik Bermeotik, Berango da Plentziotik, eskerrik asko guztioi Bilbora etorriagatik. Baionatik Bermeotik, Berango da Plentziotik, eskerrik asko guztioi